Gero Carmelo. Eta gero eztabaida. Zu galderak egin da, ez da? Bueno, arratsaldeon, mila esker etorri zareten guztioi. Dakizuenez, mahai inguru hau Bilbao poesiaren barruan sartzen da, eta urtero bezala nolabaiteko hasiera ematen dio Gabriel Arestiren jaiotzen egunaren inguruan. Eta, gaur mahai ingurua apur bat da adiskide hauekin, izenburua da Gabriel Arestire adiskideen begietan, eta batetik aipatu moderatzaile gisa barkamena eskatu mahai parekiderik ez dugulako osatu, eta gero mahaian ditugunak euskalgintzari eta Bilbotik eta Bizkaitik bereziki lotuta egon den jentea da, eta 70. hamarkadatik aurrera eta nolabait Bilbon euskarari sortu zitzaizkion arrasgune horietan parte hartutakoak. Eta gainera Arestirekin oso lotura estua eduki duten hizlariak ditugu. Batetik Josu Torre dugu, kasetaria eta pilota eta euskal kulturari buruz erruz idatzi duena, egun deia egunkariko zutabegile ere bada, eta aspalditik dabil Bilboko euskal kultura txoko horietan, eta Naitasuna aldizkarian aritu zen, 71tik 73ra, oker ez banago. Eta hain zuzen ere, lehen aipatu dugu hori, garai horretan, hain zuzen ere izan zen, Anaitasuna nolabait berritu egin zala gazteei begira, belaunaldi berriei begira. Horretaz gain Angel Zelaieta dugu, idazlea eta ikastola zein unibertsitatean aritu da irakaslea, berak Berdez liburu dendan egin zuen lan, berak azalduko digu nahi badu Berdez liburu dendak zelako garrantzia eduki zuen garai batean, eta Naitasuna aldizkarian ere aritu zen, zuzendari gisa, 79tik 73ra, oker ez banago. Eta horretaz gain, Zelaietak Aresti hil eta urtebetera bere biografia bat osatu zuen, dokumentazio lan ikaragarriarekin, ezta? Eta gero Carmelo Landa dugu, EHUko irakaslea izan da, eta euskal literaturari buruzko ikerketa ugari abiatu ditu, eta besteak beste, Gabriel Arestiren obra sakon aztertu du, zuzenbide debekatua, bereziki, eta berak bere dokumentazio eta edizio lan horri esker, 86an atara ziren Susak argitaratu zuen Gabriel Arestiren obra guztiak, ezta? Mila esker hiruroi, etortzaitik. Eta, apur bat, zuek lehen komentatu duguna, apur bat planteatu nahi duzuena, baina nik galdera zan apur bat izenburuari helduz, ezta? Gabriel Aresti adiskideen begietan. Zelako Gabriel Aresti izan zen garai horretan, zelako testu inguruan murgilduta euskararen kontua, Bilbo, apur bat hartu nahi duzuen tokitik. Eta, negozu igual, Angel, azaitezu. Arratsaldeon, Gabriel Aresti suertau jatan ezagutzea, ordu urteetan, Eibarren, Juanito San Martinen etxean. Orduko Derioko seminarioani eta pixka bat gizon laikoak eta gainera Eibarkoa, Juanito San Martin, da ni Mailabiakoa, eta aratzen gana joateko, eta berarekin gelditu, eta joan nintzen. Esan dako ordua baino oso zer berandutxoago, eta bertan Gabriel Aresti, barruan, antxe zautu. Berandutu egin azela apur bat, funeral baten egon azela, eta Gabrielek igual gazteren bat, nik ez Mailabian esaten da moruan hiltzeko lotxarik ez da guki. Zelan izan da hori, Gabrielek. Esaldia da, Holanda, baten indeutxu aldetik ero, Koldo Mitxelenarekin topo egin da, Koldo Mitxelenak egunon da, zelan da, nik esan Mailabian esaten da moruan, honen bestean garenean beta, Koldo Mitxelenak holan esaten da. Desberdinak, Gabriele, zelan izan da horiek, Koldo gaztera holan esaten da. Eta
bibliografian esan dozuna, kontatzen dut, zelan ezagutu nebanan, San Martinen etxean, zelan orduan, lan bertan, bajatu nebala eta igerri notzola, horrentzeke etxaki bizikletan ibiltzen. Atzean pakete gogorra. Eta, gero, adiskide, haundi izan ginen, emazteak ere, adiskideein, eta orduan, laurok asko ibili ginen handik mendik, orduko urteetan. Bai, nahi bozu tartekatuko dugu, bai? Oix. Ba, Josu. Nik izen bat imin diot orkespenari. Gehienok, behin baino sarri hau entzunte, eta irakorrik esango duzu atxineko arestiren ipuin bat, arroza gorri bat deitzen zena, ipuina. Ipuina deitzen diot, poema baino apuina izango zarago neurri baten gehiago. Arroza gorri bat nahi dut, esan omen zuen berak, eta ark, berarekin hitzet, solasen egon zanak. Bai, baina lehen, arroza. Ez, nik arroza gorri bat nahi dut. Eta arroza zuri bat jarri zeutaten jakaren solapan. Hau, Baionako bilera baten, edo izen nomen zen, eta ala sinesten diot, ala idatzi zuen, eta ala inbetaldiz irakurri dugun historia bat da. Eta, izen buru jarri diot, nik uste dut Gabrielen bizitzan hori emandalako. Alegia, zerbait gure izen duenean eta zerbait egin duenean, beti atxakiren bat edo pegaran bat norbaitek bilatu izen dio. Nik Gabriel ezagutu nuen egun berean, lilura edo xarma sentitu nuela ezin dut ukatu. Gaztelerasko fascinar gustatzen jate. Fascinatu ninduen gizonar. Anaitasuna aldizkari oraindik Bermeoko frantziskotarrek nesku zegoenean, nire 16-17 urterekin, herriko berriak bidaltzen nituen, eta haiek bai editatu ere, bilera batera deitu gintuzten kronikalari guztiok, danak nire antzeko gazteak. Bilbora, eta hartan eskerrak emanez gainera, gauzak errastera, gomendio batzuk eman ere bai, guazen bada gaurko teknologietatik 1995 kontuetara. Pérez Bilbao, Pérez Bilbao frantziskotarrak ozen eta argi eskatu zigun. Alde neurrian makinaz idatzi, ze eskuzkoak zail egiten dira. Zutik zegoen gizon batek aboz sendoz bota zuenean. El que no tenga máquina de escribir, que no escriba. Gaztelera batuan bota zuen, edo nork ulertzeko moduan. Esan gabe doa, egun hartan, andaitasunari idazteari utzi eta makinan idazteko ikasten hasi nintzela. Aresti, ezagun lagun egin nuen, egun berean, luza segon ginen arratzalde hartan. Baina egun berean, beterako etzai bat ere egin nuela diotzuet. Don Paulino, herriko abadea, Sevillan orduan, beti estimatu diodan ni alfabetatzen lanetan. Berandu egin zitzaidan arren, gaueko ia marrakaldean, aldaba jo nuen abadetzean, nor ezagutu eta nortaz liuratu nintzen kontatzeko. Adios Madrid. Handik eta hil zen eguneraino adiskidetasuna ez ezik saludo ere ukatu egin zidan Paulinek. Neugia bagurtu. Gabrielek Bilboko diputazio kalean, idaz makinenaren esan zuen osentasunez edo antzekoz, hori komunista da, kontuz horregaz. Esan ondoren. Nik enuen ordura arte aresti ezagutzen, arbai etxura. Xume esan nahi dut bada arroza zuria ere askoren onartze zine izen zara eta abade hau euren artean. Nik aldizkarien, barkatu. Paulinek emandako sama astindu nahian, Herribera kalean zegoen euskaltzen dira abiatu nintzen, Bilbora ikasten hasi nintzenean, euskara hobetzen edo ikaste bidean.
zuk badakizu eta orain irakurri behar duzu, esan zidan, liburuz lepo zegoen mai baten atzetik Alfonso Irigoyen jaunak. Zuk badakizu eta irakurri hemen emango dizkizu ni liburuak eta etorri nahi duzunan liburu ebile. Bueno, hala joaten nintzen duizean behin. Talako baten, arratzaldez izan zanta, nun ezagutu edo, nun ikusi behar duden aspaldiko partez Gabriel Aresti jauna, Kriseilu taldea, teatro talde bat zegoen entzeguetek egiten, eta euren artean Gabriel zegoen entzeguetan. Gero joan nintzen estrenora, eta Arestirik ez zegoen eszenarian behar bai, jente artean bat zegoen, ditxura danez berak izikun hainbat arreglo eta lan horretarako. Arrasa zuria, arrezkero bizitza osoan, kasurako maiz erabiltzen den nire izena poeman. Ortiz Alfau, egindako testu batetik jaso dut orainkoan. Danok ezagutzen duzu seguru asko. No quiera Dios que le ponga mi nombre a una calle de Bilbao. No quiero que un barbero borracho pueda decir, yo vivo en Aresti, con la cuñada, la hija de mi hermano. Ya sabes, con la coja. A veces los viejos decires se equivocan. Pienso que mi nombre es mi nombre y que no soy sino mi nombre. Esaidazue non dagoen arrosaren gorria edo poeta handiaren gogoa eta esanaren errespetua. Arestiren izena daramaten kale, plaza, euskaltegi edo elkartez beteri dagoelako gure herria. Luis Aramburu Altunak behin idatzi zuenez, hitza bakarrik zuen berea. Egun bere hitza Euskaldungo osoan patrimonio izatera heldu da. Eman dizkiote kaleak Arestiri, ezarri diote aberria, baina kendu diote berea zuena, ebatzi diote hitza. Bueno, gero jarraituko du neu zubia. Horre gai batzuk gero helduko diegu izenenan, ikuste dut. Baina apur bat orain lotzeko bai, inoiz esan duzu Arestik Bilbo bizigarri egin zuela Euskaren ikuspegitik. Eta hori zelan... Bai, nik uste dut gauden lekuan komeni dela Gabriel Aresti eta Bilboren arteko harreman hori aztertzea eta saiatzea burbasakon aztertzen ez da. Nik Bilbon ezagutu nuen, Aresti ni ikasle nintzela, ikasle gaztetxoa Deustuko jesuitetan, eta 1993an gogoratzen naiz martxoan, halako ekitaldi berezi bat antolatu genuen, diot, ze Euskal Kultura Mintegitik antolatu genuen, talde txiki bat ginen Deustuko jesuiten unibertsitatean, zen beti erraza lan egitea horretan, baina bageneukan babesen bat ere, tartean Gotzongarat eta halako irakasle batzuk lagunduta, eta antolatu genuen, lortu genuen antolatzea gauza berezi bat, eta zen poesia errezitaldi bat, baina kantatua. Eta hor, etorri zen Aresti, eta etorri ziren batez Nacho de Felipe, eta gero Oskorri izango zen taldea, eta gogoratzen naiz, hor ezagutu nuela Aresti. Eta gerora ean, nire herrian, esango genuke nik ezagutu nuen, azken urtetan oso aizorik, eta esango nuke hiltzera etorri zela, hola hiltzen gero, 75ean Franco baino hilabete batzu lehenago. Baina ni botako dut eta uste dut eztabaidarako eta polemikarako iritziak botako ditudala. Nik uste dut Arestik ez duela merezi omenaldi bat. Ez du merezi omenaldirik. Esango du zergatik. Gabriel Arestik ez zuen nahi, orain Josuk esan duen moduan, bere izenik jartzea Bilboko kale bati. Zergaitik ez zuen nahi. Uste horretaz pentsatu behar dugula. Lehengunean pasadan astean egin zen egun osoko halako jardunaldi bat Euskaltzaindian, akademian, da ara nintzen beste askolez entzutera zer esan behar zuten, da esate baterako Bernardo Atxagak argi esan zuen, da ni jaso nion, Gabriel Aresti ezagutu nuenerako, setiatua zegoela esatea gutxi esatea da. Oso gogorrak izan ziren Arestik jasan zituen arbuioak. Dio Bernardo Atxagak joan den astean, Arestiri buruz hitz egiten. Arbuioak jasan zituen, hemen Bilbo honetan jasan zituen. Zergaitik egiten zioten Arestiri eraso hain modu bortitzean.
zergaitik. Nork egiten zion eraso, Josuk aipatu du, hor apaiz batek, kontuz, komunista da. Askoz ere modu zabalagoan eta iraunkorragoan egin zioten eraso Gabriel Aresti, oso modu basatian da baldarrean. Niri egia da, talde batean lan egin nuen urteetan, Gabriel Aresti Ilondoren bere literatur lana berreskuratu nahian, eta zorionez esan daiteke lortu genuela neurri handi batean, bere hil zenean argitaratu gabe edo bazterrean gelditu ziren obrak batzuk oso leku berezitan esate baterako orain Euskaltzaindiak aipatzen zuen Euskal Herria argitaratu zenetik 50 urte, ezta, bueno, liburu hau baitua zegoen. Aresti Ilondoren ere baitua zegoen, non zegoen baitua. Aresti prestatu zuen libururako plangintza bat, plangintza oso bat, 120 poema nahi zituen atera, eta Agustin Ibarrolarekin batera nahi zuen liburu atera, ikusten duzu hemen azalean ere agertzen da Ibarrolaren grabatua hau, eta barruan beste hainbat. Bueno, aurkeztu zuen zentzurara, ze orduan zentzurara aurkeztu behar zen liburua, argitaren aurretik, eta poema gehienak kendu egin zizkioten bere plangintzatik. Orduan, atera zen Euskal Herria hori oso zentzuratutako liburua zen, oso moztua, hain zen moztua ze azala ere kendu zioten. Hemen Ukabila eta Gernikako arbola simbolizatzen zuen hori moztu egin zioten da bakarrik, izena utzi zioten hola moztuta. Da barruan poema gehienak bertan bera utzi behar izan zituen zentzura kenduta. Guk 86an lortu genuen, zorionez, ez dut zehazki esango nola, baina Madrileko zentzura artxiboetatik berreskuratu genuen jatorrizko edizioa eta argitara eman genuen, ala osorik. Hau da, Aresti Ilondoren, 11 urte ondoren, argitaratu zen lehen aldiz, Euskal Herria Arestik nahi izan zuen bezala. Lehen aldiz. Carmelo, kuñatxo dutzitak. Bai. Señor Mariscal de Gante, Madrid, 9 de diciembre de 1971. Beste liburuaz, bigarren liburuaz. Resultando que la obra Arrisco Herri hau, original de Gabriel María Aresti Segurola, es un conjunto de poemas en idioma éuskaro en los que en su mayoría se glosa al irredentismo de los vascos con clara significación secesionista respecto del resto de los españoles a los que incluso se les llama extranjeros, exaltando figuras de significación separatista, incitando para la liberación de la lucha e incluso a la fuerza y con ciertos paralelismos que tenía entre Che Guevara de Lenin y Che Guevara con Cristo, considerando que los hechos relacionados revisten los caracteres de delito de los cometidos por los particulares con ocasión del ejercicio de los derechos de la persona, reconociendo por las leyes del artículo 165 bis del Código Penal vigente. Bai, zentzurarekin izan zituen alakoak, bueno, da Ilondoren gazte hil zenez, alakoak utzi zituen da beraz, aukera eman zigun horrek, Gabriel Aresti bere osotasunean esango nuke behintzat alde literarioan, argitaratzeko, 86an, eta ezagutzeko ere bai, eta egi esan, harritu nindun ikaragarri nik aurkitu nuen Aresti, aurkitu nuen Gabriel Aresti, ez ematen zena, eskaintzen zena, baizik eta nik aurkitu nuena, Zergaitik, bueno, lehenengo aipatuko dut Bilborekin ja lotura hori aztertuz, da esplikatuz zergaitik dio dan, ez duela merezi omenaldirik, Bilbon, da uste dut Euskal Herrian ere, orain esplikatuko zergaitik, berak lotura Albiarekin egiten zuen. Berak aldarrikatzen zuen gaztetatik, bera Albian jaioa zela, ez zuen Bilbo aipatzen zuen Albia. Eta gainera aipamen horretan beste bi izen ematen ditu, ezta? Orain irakurriko ditut eta berehala ezagutuko dituzue. Bere hitzak, ai Albia, Albia, doakabe guztion kabia. Bertan jaio ginen Sabino eta Txabi. Eta ni ere guztirik doakabeena. Zue biok Sabino eta Txabi. Zuek arranoak ni usakumea. Oraino egasi ikasi ez dudana. Zuek aitzartean hauntz saltokariak harrapatzen zenituzten. Ni berriz, akerrek bere adar okerren artean hartzen naute. Beraz, Albia aldarrikatzen dut, eta gero Albiatik Bilbora
salto egiten du Gabriel Arestik, da Euskal Herrira esango nuke, eta mundura ere, bai, ez da zergatik. Nik uste hor dago lehenengo ezaugarri bat, Arestik nahi du Bilbo maite du, baina maite du munduan. Euskal Herria maite du, baina maite du munduan. Eta orain Josuk aipatu du, Etxe Guevara eta nazioarteko aipamenak, arrisku herri hau, urrengo liburua zen, Euskal Herriaren urrengoa, ez da. Dago nire usterako antologikoa, Ku poema, Harrita Herrin, Oteizari eskainia, baina Bilbori eskainitako poema luze bada, eta hor Arestiren maitasun sakona ikusten da Bilborekiko. Baina era berean, Arestik aztertu egiten du Bilbo, eta aztertzen du oso modu larrian esango nuke. Horrela esaten du literalki, bere hitzak dira. Hau ez da, Bilbori buruz ari da. Hau ez da Euskal Herria, hau Erdal Herria da. Eta gazteleraz beste poeta batekin hitz egiten dio. Llegamos al convencimiento de que Bilbao es una ciudad castellana y podemos empezar a comprender el problema vasco. Edo gehiago, hau ez da jada Baskonia, hau gaztela da dio Bilbori buruz. Eta zehatzago, Bilbo, Ondarrun emandako hitzaldi batean, ez da? Bilbo, uri handi horretan, bera jaio zela Bilbon dio, uri handi horretan, Euskal Herriaren etzairik eta areriorik handienean jaio nintzen dio. Beraz, Bilboren ikuspegia, Arestiren kasuan, oso kritikoa da, esango nuke. Eta zer nahi du berak esaten da Aresti poeta zen? Ez, poeta baino askoz gehiago zen Aresti. Poesia egin zuen, baina poesia ez gain narrazioak egin zituen, novela, antzerkia, saiakera, itzulpenak, iritzi artikuluak, eztabaidak bilatu zituen, hitzaldia polemikak bilatu zituen, Lur argitaletxea sortu eta bizitza eman zion. Idazle gazteak lagundu zituen, Atxaga berak aitortzen du, gaur da eguna, Atxagak esaten duena, bera idazlea dela neurri handi batean Arestiri esker, ez da hori berak esan zuen egunean ere. Bertsolaritzari auspua eman zion, Euskalduntze eta alfabetatzeari saiatu zen, hori baten bate jakingo du, behar bada Angelek, hemengo diputazio frankistaren bitartez da lortzen telebistan zerbait euskara sartzea. Eta noski saio horrek porrota egin zuen bere momentuan. Esan nahi dut, zer nahi zuen Arestik? Batetik, bazekien non zegoen Bilbon, eta ze esan nahi zeukan Bilbok berarentzat. Da bigarren, zer nahi zuen? Ez poesia idatzi, ez literato bat izan, hori baina askoz gehiago nahi zuen. Da nik uste momentua dala hori aitortzeko. Arestik nahi zuen irauli Bilbo zegoen egoera, irauli goiti bera. Eta Arestik nahi zuen sistema oso bat lortu euskal kulturarentzako, eta euskal kulturan oinarria berarentzat euskara da. Jakina gaztelera zer idazten du zentzu pedagogikoan, baina euskara da ardatza, eta berak ikusten du Bilbo erdal hiri badala, are gehiago gaztela dela, are gehiago Euskal Herriaren kontra eraikitako hiri badela Bilbo, esaten du, hori larria da. Eta bera saiatzen da ez poeta izaten, baizik eta sistema oso bat indarrean jartzen. Da horretarako egiten du lan, da horretarako egiten du alegin ikaragarri bat, da nik uste dut horretarako eman zuela bizitza Arestik azken finean. Jarraituko dugu, baina horrekin nik uste dut hasi garela apurua bere tokian kokatzen Bilbo eta Aresti eta bien arteko harremana. Gauza asko atera dira, ez dakit baten batek zeo zer esgeitu nahi duen, igual zuki. Esan dakoei jarraituz edo, badauka poematxo bat edo, meaberi eskainia edo, kuriosoa da, cierra los ojos, meabe, pestaña contra pestaña. Solo es español quien sabe las 4 lenguas de España. Kuriosoa, Aresti da, eta baita ere, gehitu nahi dut, behin egon ginean Larrabetzun, Larrabetzuko hori bai gazte elkarteko gelan edo, ez dut gogoratzen zergatik edo, duko denporetan, eta berak han errezitatu eta gero publikatu ere egin eban jarraiko hau.
1975 Larrabetzuko Horibai Gazte Elkartean, uste dut izan zela. Larrabetzuko hiritar eta lagunak, zer sufritzen duten hoiek, nik eta zuek hain ongi ezagutzen ditugunek, naberan, eta naberan, eta Amoritza eta Mario Itziar Xabiar. Arestiren tokeak. Eta gogoratu nahi dut hori, hainbeste ezagutzen ditudan Zamorako apaiz kartzelan, egondakoak, arei buruz egindakoak. Bat hemen daukazu zure aurrean, naberan. Egon egingo da, bai. Bai, Amoritz, ez da erraza pilatzea, ipuin asko gure ingiruen bintzat, ipuin asko kondi jasotzen anedota asko. Gogoan euki behar du, hango trapagaran inguruko, ugartetik, kontabilidin eta gero Alcázar de Toledora etzera bitartean. Jardin Txikerra kalea zegoen eta astean pare bat aldiz edo normalean abiatzen zan etzera joan baino lehen dago ipuin batzuk kontatzen gurik. Angel eta bide, sarriken hango olibeti sarra hartute lantzean gauzuat idatzi ere bai. Sarriken, bertan bulekoan. Eta ipuinek edo anedotak, bat gogorra ekarren nahi dut. Bera, lehenkoan esan duzun jardunaldeetan, Nacho de Felipek esan zuen, bera Gabriele ezagutu zuela, berean nahiak eta Bartzelonara eman zutela unibertsidera itzaldi bete moten, eta han ezagutute buelta etorzanean urbildu zala bera Gabrielen gana. Hori kontatu askotan eta hala izen zen. Eta kanta hori zuei Bartzelonako unibertsitate mutiloi edo, oskorri munduen zabaldu duena, handik etorri zen, edo etorri omen zen. Eta gogoratzen dut, nire ama geixori zamar zegoela eta bisita bat egin ziguten Melik eta Gabrielek ara gure atxuriko baserrere. Eta baserriko atarian gedun dela, atzalderdia zen. Eta kaletik baserretara ume kuadrile bat zera. Etzerantza, eskolatik etzerantza atzalderdi zen. Eta zeukan, horra rantzaren bat zeukan antza Gabrielek eta gure amari esan zion ze. Eta Bixentaz, arek zuetzako zer direta. Ez nire amak ez ingiru goinok ez genion, zer ulertzen, zezara nahi zuen. Ekin biharek, ze esango zen edo, zeran esango zen edo. Ez dakit ze esan bertu, eskola mutiletatu zeletzera, aitu! Izin zen, norbaitek edo norbaitzuek jatortzat bota ez zuen unibertsitate mutiloi bota ez zuten zera, bera baino adintzu basarretarrotek esan beharrak, Kristoan posa emozio, Gabrielek jarekin eta zan, kontatzen zuen, hau betez kontatzen zuen ipuin hori. Eta Jardin Txikerra, atera da eskero bat, eta lehengoan ibili gara sondika aldetik, aurretiaz federazionez begiratu neban, da aresti hainbat aldiz. Joan ginen sondikara eta baserri batek ero, atarian, aresti barria. Eta aurre atxago, bidean, aresti bidea. Beraz, pentsatu neban, eusi invitazioaren batero da. Aresti barria, aresti bidea. Eta Jardin Txikerrakora bueltatuz, han, bera, behin, oinez, lanetik etxera, Iralabarrira, antxe bat egin, eta berarekin berroetan, da erderaz behin egiten genduan, da berak esan, ya recibido el último anaitasuna. Nik, ¿qué tal? Flojo. Flojo. Da, bueno, zoriak nahi izan du, Jardin Txikerra horretan, multa izan genuen. Batek kuriosidadea badaukat eskribuz ere, eta bialdu ahal diot korreoz ere. Adizkide batek lan bat egiten diarduena Franco denporako zensurari buruz, aurkitu, hau, Ministerio de Información y Turismon, dokumentazio kristona, multarena. Otamabi horri alde dire. Eta azkenengo horri aldean,
multatu zuten artikulua. Xabier Gereñoren Zu Euskal Herri. Uste dut multaren arrazoia fotoa dela, testoa baino gehiago. Eta goian, ikusten da, jardin txikarra. Beraz, munduko koinzidentziak, flojo eta multa. Bertan. Bueno. Bueno, ez dakiz zer gehitu nahi duzuen honen... Bai, Bueno, egin. esan Josu, esan. Beste ipuin bat da izatea, ez da, guztuko, hor dandok ere aportatzeko izango dugu zer. Ni aldizkarien egin dituen 4 urtetatik, 3 urte pasatik, bi Angel Zeraitarekin eta aurrengoan, famatuen samarra egin zen mustro bat, bi mustro artikuloa. Nik estimo handia diot, eta askotan irakurri dut, bilatu eta irakurri dut. Eta zen, testu egina zen, Andolin Eguzkitzak eskatu zioten Quintanari eta Arestiri, iparraldean egin zen Euskaltzaindien bilera batera joateko. Eta joan eta torri kotxe berean egin zuten, eta handik liluratute bai eta osala, fascinatute bai eta osala gure Gabriel. Eta ekarri dut artikuloa, 3 zatitxo egin ditut irakurriko, luzea dalako, niko luzea dalako lekueterako. 2. mailako 3 euskaldun gentozen Mauletik Bilbaora, automobili zeneo katxarro zahar batean. Ez dakit, jarraian ez dut irakurriko, esati batzuk, ez dakit egiazko 2. mailakoak garen. Euskeria da gure bekokiko izerdiarekin irabazi duguna. Gu euskaldunak gara eta ez kasualitate bategatik gure borondatearen hautatzera. Libre eta neketzu bategatik baizik. Eta orduen, hau osorik irakurriko dut, gorputzeko begiak ertzi eta harimakoak zabaldu dituen, eta neure barrenean amets gozoak kulunkatu nituen. Eta inbestetan profetizatu dudan etorkizunerako Euskal Herri zoriontzu ark gorputz bat hartzen zuen. Laredotik Egeara eta Oloroetik Beloradora, gure euskara orokar eta bateratu hau urtebetean ikasitako mutil galant eta neska pomposos populaturiko bat ikusi nuen. Hasi nintzan kontatzen, mustro bat, 2 mustro, 2 milioi mustro, denak ere Lagun Andolin Eguzkitza mutil gaztearen fedearekin eta noblesiarekin. Eta behingoz, zoriontzu sentitu nintzen, ni ere. Bai, lehen atara da aipamen bat, konturatuko zineten ez, Sabino Arana zen. Orduan baten bati harrigarria egingo zaio agian, Gabriel Aresti ark, ez da? Hain irreverente, ikonoklasta, rebeldeak, Sabino Arana aipatzea, ez bakarrik aipatu. Guk lan horretan aurkitu genuen gauza harrigarri bat, izan zen beste eta argitara eman genuen noski, gazteleraz, Gabriel Arestik eskaini zion oda luze bat Sabino Aranari. Gazteleraz, baina Walt Whitmanek bere garaian egiten zituen oda romantiko, epiko horietako bat, ez da? Eta hor dago, argitaratua dago, bere lanetan. Baina ez hori bakarrik, Arestik hartu zuen Sabino Aranaren gaia, eta eman zion tratamentu bat, nik hemen laburtuko dudana eta oso pedagogikoa iruditzen zaidana gero Aresti bera non dagoen eta ze tratu eman zaion aztertzeko. Arestik dio momentu horretan, oda horren hasieran dio. Cesar, aipamen bat egiten du hemen William Shakespearena. William Shakespearek Julio Cesar bere lanean egiten duen aipu bat. Cesar enterratzera nator, ez alabatzera. Gizonek egindako gaizkia haiek hilez gero bizi da. Ongia, maizegi, haien ezurrekin ehorzten da. Orduan berak dio, Sabino Polikarpo Arana Goiri. Hau da, odaren hasiera, I ehortzera etorri gaitzuk.
Sabinoren ondoan, haren gaizkia bizi izan da, haren rasismoa, euskararen konzepzio faltsua, haren teokratismoa, baina haren ongia enterraturik dago. Zeren beste Sabino bat dago, guri populuzeari eskutatu eta ebatzi zaiguna. Da honek niri eman zer pentsatu, eta jakina egin nuen paralelismo bat, bueno, Aresti 50, 51 urterekin hiltzen da. Bere ametsa zen gainera ikustea Franco hiltzen da, zoritzarrez bera. Botatzen nahi zuen. Hilabete batzu lehenago hil zen, ez da, gazte 51 urterekin. Ze gertatzen da, eta ze tratu ematen dio Bilbok, Aresti hainbeste maitatu zuen Bilbo horrek, eta bere obratan agertzen da, behin da berriro poesiatan, hitzalditan, artikulutan, azken hitz bat Bilbao sanaitasunan, hemen daukat, ez zeruko argian beste artikulu bat, azken hitz bat, hainbat artikulu egin zituen, ze tratu ematen dio Bilbok, ze tratu ematen diogu azken finean guk Arestiri. Neurri handi batean, Aresti berak salatzen zuena Sabino Aranarekin. Neurri handi batean. Esango dut, Arestik nahi zuen jakina lan egin sistema hori, bere kultura sistema hori euskaran sustraitoa gure bizitza sozialaren zentroan kokatzeko. Hori zen bere helburua, hori da. Horregaitik egiten du kazetaritza, egiten ditu hitzaldiak, artikuluak, eta bere poesiari halako eduki edo jite pedagogiko bat ematen dio, zalantzari gabe. Euskaraz eta gazteleraz idazten du, badakielako hemen jente gehienak euskara oraindik ez duela ulertzen, baina nahi du jente hori hurbil dadin, batez ere herriko jentea, langilegoa, hurbil dadin euskarara. Zer egiten du Bilbok? Bilbo berri honek zer egiten du Arestirekin? Begira, bi datu emango ditut. Jakina da Bilbon itxuraldaketa handi bat, itxuraldaketa baino gehiago metamorfosi sakon bat gertatu dela, ez da? Industria garaitik, oraingo garai honetara, itxuraldaketa hori modu batean edo bestean eginda, oso goiti berako izan da zalantzari gabe, eta hemen egon dira agintari batzuk, izen konkreturik ez dute manai, baina agintari batzuk hemen agintean. Lehenengo gertaera bat, gertatu zen, guretzatera bat mingarria, Gabriel Arestik zeukan bere tokia Bilbon gune zentral batean, Bilboko Arte Eder Museoaren aurrean, orain Euskadi Plaza den toki horretan. Eta toki hori eman genion gainera, hemen Bilbon gertatu zen antolatu genuen mugimendu bat. Mintza Baruillo eta Korrikaren pasarekin. Eta egin genuen gauza bat oso poetikoa, Gabriel Aresti berak esaten du momentu batean, gogoa sartzen zait Gorbeiara joateko eta han antolatzeko euskararen salbazioa, baina hemen gelditzen ez Bilbon kale arte honetan mirari baten zai dio. Ezta? Oso esanguratzoak hitzak kaleak, Bilboko kaleak poema horretan hori dio, ezta? Dago dio, Aresti ezen joan Gorbeiara, euskararen salbazioa antolatzera, nahiago izan zuen Bilbon borrokatu euskararen salbaziorako, guk ekarriko diogu aritz bat Gorbeiatik, Josu, eta jarriko dugu Bilbon erdi-erdian Arte Eder Museoaren aurrean plaza horretan. Eta horrekin batera zer egingo dugu, berak testamentu poetiko bezala, poetiko bezala utzi zuen poema famatua, harri batean hain zuzen ere, harri landu batean ipiniko diogu, irrintzi gorri batekin estaldu nituen egunaren eta gauaren atemeharrak. Sega zorrotz batekin ebaki nituen pagadiaren azken lukurreriak. Teneza gogor batekin atera nituen debekazaleen aginak, gero hil nintzen. Poema labur hori jarri genuen harri hartan. Korrikat kilometroat egin zen, eta laster baten rekalde aldera. Hori da, eta han zegoen ikusgarri. Ara non, egun batetik bestera gauez, ezabatu egiten duten, kendu egiten dute handik. Inok ez digu esplikaziorik ematen. Baina, udaleko langile batzuk kontatuta dakigu, erabaki bat hartu dela, agintariek hartu dutela erabaki bat, hori dana handik kentzeko. Zer gertatzen zen? Bilbo berria egitera zioazen. Bilbo berria hartan Arestirentzat ez zegoen tokirik Bilbo erdian, ez zegoen tokirik. Ulertzen da, nik uste oso esanguratzua da. Ideara egiteko, Iberdrolaren inguru hortan, Plaza Bizkaia dan hortan zegoen. Bai, hori da, orain Euskadi Plaza ditzen da. Euskadi Plaza. Eta esanguratzua da hor dorre handi bat egin dute, arkitekto modernoek egin da, eta goian ipintzen du, paradoxa da, ia sardonikoa da,
ezina ekinez egina euskaraz jartzen du. Bueno, hori gertatu zen, hori egin zion Bilbok Arestiri, ez da? Hau da, zentrotik kendu bazterrera bidali, bazterrera. Aresti eta Arestik ordezkatzen duen hori guztia, alegin guzti hori bazterrera bidali dute Bilbon. Ordan horregatik diot, omenaldia Arestiri? Ez. Bilbo honetan Arestiri ez zaio omenaldirik egin behar. Lehen esan dut Arestik ez du merezi omenaldirik. Bilbok ez du merezi. Hori da, Arestiren kalterako ez, Bilboren kalterako. Esan nahi dut, Aresti baztertu eginda, Arestik ordezkatzen zuen guztia baztertu eginda. Arestiren euskal sistema hori antolatzeko grina eta alegin guzti hori baztertu eginda. Eta bigarren adibidea begira, deigarria egin zitzaidan, baina eneukan hitzik, ez ziaten hitzik eman euskaltzen dian lengunean. Eta esango nuke kendu egin ziatela hitza, eta norbaitek nahi badu esplikaziorik emango diot, baina hola izan zen. Kontua da, ikusi nuela alkatea, Bilboko oraingo alkatea, diskurso bat egiten da ireki zuen, hau ez dakinik oso diplomatiko izango den, hau alkatetzak antolatutako ekitaldia izango da agian, edo Bilboko udalak, bueno, nik esango dut. Alkatea entzun nuen, eta alkateak, nik eskertu nion alegina, irakurri zuen poema polit bat, laburra, Arestirena, eta da hause, Azkaoti zendejara Bilbaon esperantza oso mehar ilun eta laburra da. Hemen dago Arestik egiten duen joko polit bat, Bilbo ezagutzen dugunontzako. Bueno, esan behar da, esperantza kaletik ezabatu egin dutela, ez dago esperantzarik esperantza kalean, ez dago. Bueno, esanguratsoa da, sintomatikoa da, esango nuke. Nik uste hor dagoela gako bat. Beraz, nik uste Arestik ez duela omenaldirik merezi, edo Bilbok ez duela merezi Arestiri omenaldirik egitea, edo kalerik, azkenean ipini diote kalea Bilbon, kalea, institutoa, eskola, eta beste zerbait ere ipini diote bere izenean. Erreza zen, kasu honetan ere, Arestiren zentzu poetikoari kasu eginda, adibide bat emango dut. Bera jaio zen tokian, aduana ondoan badago plaza txiki bat, hori Gabriel Aresti plaza izan ziteken. Betetzen duzu bere naia, ez da kale bat, eta bere jaiotze etxe ondoan, da gainera bere aitak lan egiten zuen udalean, aduana dagoan, aipatzen du Aresti behin da berriro portua, aduana, toki egoki bat zen, bueno, Pio Barojari eman diote plaza, Pio Baroja plaza ditzen da, errespetu osoa Pio Barojari. Baina esan nahi dut, Bilbok ez daki Aresti tratatzen, maltratatu egiten du, eta ez Aresti bakarri, nik uste Arestik ordezkatzen duen hori guztia, hau da, euskal kultura sistema, euskara eta euskal kultura bazterrean daude Bilbon. Eta beraz, omenaldiek zentzu horretan ez daukate nire ustez zentzu handirik, ez da? Aukera ematen digute hitz egiteko, eta eskertzekoa da, baina nik aprobetsatzen dut aukera hori, gauzak horren gordin, esango nuke diskursoa arestiar bat egiteko, horren gordin azaltzeko, hola da nire ustez. Aneotatxo bi, bat urteetan, iparraldera joan ginen, tekit zertaratu lan, Gabriel, Immanol berriatua, eta irurok, kotxeanik eta kotxean, da, bueltan, Iralara, biak alkarren ondoan biziziran orduan, da, Iralara aleatzerakoan, Gabrielek, humorez, komentu etxite hongo da, eta lehenengo hemen tabernan sartuko gara, horti deituko dugu. Taberna holako... Holako esputetxe bat izan. Holako esputetxe, Iralako esputetxea. Orduan, gure artean nire izena, poti bandan Jon Juaristik idatzi egiten dugu, txikito zela egite, txikito. Da, Imanolek, ez txikito, Da, Imanolek, Anaitasuna aldizkaria zuzendu egite eban, osoan, orduko denporan, orduko makinekin. Gero plomoa egego, da. Eta Gabrielek baten zuzenketa bat egin deuzta bakarrik. Eskaini ipini neban da, berak eskaini ipini da. Eta Bilbon Gabriel Aresti baita ez dori, anedota moduan, Fueros kalean, ilea paindegi bat dago, eta han kartel batzuk eta ipini eta berak, eta ara joaten dira, Gabrielen alarguna, eta
gure emaztea ere. Eta nik izan dutzen, tokatzea atzu hementxe zoze Gabrilena pintzea erota. Ekarri eta piniko dut. Eroan dutzen, dan dago pinita, Euskal Zendiaren azpian, praktikamente. Atze galdea, ez da? Errek, bai, zera bankura begira, Banko Bilbao. Banko Bilbao, bai. Handago ipinita, errekaldian lizarra, ari begira izarra, euskara salbo ikusi arte, astut mostuko bizarra. Pelukerian, astut mostuko bizarra. Bai, egun da Santimamina famatu. Carmeloren, zera? Bizargina negozio gutxi orduan. Bueno, bai. Carmelo gogorretor da ne horre, ni amuntzu etorren da ez, eta, bueno, beste ipuin batzuk kontatzeko. Lehen hori mustroaren irakurri dudanean, mustro bezala tratatzen du Andolino moduko mutil zur eta argiak. Ego, azten zara, bere biografia irakurtzen, eta 1951 garenean, hasi omen zen, 18 urtekin. Hasi omen zen, euskaraz ikasten, eta urte bi gero lau, 53an, ja publikazio batzuk ditu. Andolino zeizu, bera zerbait zen gero. Gogoratzen duk gandena, berari entzuna, izango da, eta txikitu entzuna, izango eta Carmelo bai agian. No podía poner la calefacción de noche en casa, cuántas noches y madrugadas me castañaban mis rodillas una con otra para poder seguir leyendo y aprendiendo. Hori kontatzen du, ez da? Horrene, azalako dekot bat, mustroatareko bat, dodakigu gero izen darla ordurako ere izen zen. Gero, esan nahi nuena, lehen nahi patu dut artikulurik estimatuenetariko hori mustroaren abazen ere oso posik irakurtzen genitun Euskal Astola Asterrak izikunean bere gaurire. Bai. 14 personajeri, 14 personajeri niogieu dute, zebatzutan bat niogieu naztatzen du ez da. 14 personajeri kriston ironiegaz egineko testu batzuk gogoratuko ditut ez da. Kasu baterako, 4. dino. Honekin ideara ingo zera, ze estiloko artikulu bat diren. Gipuz kantari bati onela entzun genion erdaraz esplikatzen erdal entzuleriaren aurrean egindako kanta saio batetan. Oroin adituko dituzuen euskal kanta hauen erdal itzulpenik ez dautzuet emanen tontakeria batzuk ez baitira. Edo, hauzen Urquijotonek atara zutena, dizionario atara zuten gazteleretik euskarara edo. Zenbat bidar presentatu dautate itxasaldeko gaztelau bat, rapsodaren ofizio estrainoko ezerziten duena. Haren izena Pio Fernández Cueto dela baldin badiot, ez dut haren izena aipatuko. Bere universalismoa iraundurik, Bilboko elkarte artistikoan behin batez, beste leku eta tenore askotan bezala, berez ere presentatu zeutaten. Eta ni euskaraz eskribatzen dudan poeta nintzela esan zioten. Orduan berak bere universalismoa iraindurik ikusi zuen, eta honela hasi zen nere kontra. Euskaraz poesia hori imposible da. Egiazko euskaldunak erderaz eman dioten munduari, beren frutua. Jakin barik, Gernikako arbolak erderaz eman zuen munduen frutua, eta ez bidezekien, aritzaren frutua eskurra dela. Unamunok eta Basterrak eta Oterok erdera universal batez eskribatu zituzten bere obrak, eta bar betiko lelo ergelak, eta astakeria liluragarriak. Gero horbilekoa edo ez daite, kuriositate moduen suertatu zait ikustea, ez orain, oin dela 16 urte, Euskadiko Pelota Federazioko gizu nolako goren moduko bat, lumazko, urrezko luma bat erregalatu zidan, demasiada. 83an izan zen. Eta 21 urte lehen hau, idatzitako zatitxo hau,
Bueno, esatera noa Pelai Orozko jaunak eman zidala pluma hori, eta 22 urte lehen hau, Arestikunako hau idatzi zuen Pelai Orozkorentzat hain zuzen. Urrezko luma bat Pelai Orozkorentzat. Eta ez da oilar gangarra lumak aldatzen dituelako, ez. Duda bat ere, gabe, lehenengo euskalduna oraingoa baino nobleagoa zen. Lehen euskaldunak irrintzi egiten zuten. Eta orain, arrantza. Baina letra bakar bategatik ez naiz aizarnarekin aserretuko. Pelai Orozko jaunarekin egonen zen azkenean fotografia bat ez argazki argitaratu zen aldizkarietan. Bi asto irrintzika eta asko molestatu zen jendea. Ez nion eskerreko belaunean barren aldeari begiratu, ea arkere nik bezala, balanen marka sorionekoa daraman, txuleta bat azpeitiko artezenean baietz. Jakin gozu, ez dakizunak izango diet, asto guztiek erotu nuen daramatela olakoa. Orain hil bat ez da, hankaren belaunean barruko aldardian. Ez dakit, igual, zabalduko dugu apura batek galderaren bat badaukaz, gauza asko aipatu dira, nik ere galdera batzu ditut. Bota bota bilurrori. Baina horren nahia batek galderaren bat duen, edo? Bueno, pentsatu bitartean nik botako dizuet galdera bat. Hor aipatu diren gauzen artean, badago bat orain astoena eta gogora ekarri ditor Begi Armenek atera zuten liburu hori, Aresti, Mitxelena eta lehen aipatu duguna eta norabait tartean egon dena, da 60. hamarkada horretan badago belaunaldien arteko tirabira batzuk, Aresti hor kokatu egiten da oso argi belaunaldi berriarekin, eta hori nolabait nahiko ondo azalduta dagoela uste dut. Irakurtzen dugunean horren gainean, zelan egon zen belaunaldien arteko talka hori, nolabait zuek ere hori anaitasunaren bertan bizi izan zena. Baina gero 60. hamarkada bukaeran eta 60. hamarkadaren hasieran ere, nik uste dut Aresti momentu horretan dela deabrua, esan nahi dut. Hau da, garaia. Hori da, garairik esan dezagun gogorrena. Eta gehienetan hor, eslaitu egin zaio Arestiren izaerari, bere genioari, bere izaera nolabait astintzaile horri. Baina lehen aipatutakoaren ildotik eta zenbateraino sortzen diren polemika, gatazka, liskar guzti horiek, zenbateraino ari dira euskal kultura nolabait autonomia aldarrikatzen, euskal kulturaren autonomia bat aldarrikatzen duelako beste sistema edo beste arloekiko. Ari gara 60. hamarkadaren edo 70. hamarkadaren hasieran, horrazten dabe bai, hainbat egitura hasiko dira urrengo urteetan nolabait instituzionalizatzen, ikastolak, ez dakiz zer. Horti da, estiro, nik uste dut, Garero da, alde izugarri dut, esatea ere sobra dago, ez da? Franco 15 hil zen, hamarkada horren erdien hil zen Franco. Eta Franco hil ondorenetik, 17-18 konstituzioik girure eta horren girure, ere gauze asko pasatu zen. Ni gure terrendora eta Carmelo Gurbiletik ezagutu zen terrendora ekarriz, garai hortan izango zen, 13 ez, Gabriel Ilke segido. 15ean Aresti taldea sortu genuen eta hainbeste txarla egiten zen artistenak eta hainbeste gauza egiten ziren. Eta gero, zuk esan hitz egin duzu, 17tik aurrera gauzek instituzionalizea egin ziren. Esan nahi dut, guk Gernikan bertso saio bat egin gendunean 3.000 pertsona joan zirena. Gerniko ikastoraen alde edo saio bat egin gendunean. Amuritza leheneko plazara urten zuenean, kartzel ondoren plazara leheneko gara etorzen. Gerniko frontoian jaunak, diskoetan ere atara bertso bat. Orduan, mugimendu hori popularra zantza jendearen zen. Ero instituzioak hartu zuen hori. Guk debalde edo kauraute gau eskolak eta ingiruek ematen zituen, ematen genituen. Gero euskaltegik egin ziren eta eka sortu zen eta beste goza asko egin zen. Instituzionalizazio horrek aldatu zen erabat edo, neurrian diot, ordureko ez zegoen jara hori ere. Hene Carmelorekin batera komentatu nahi zen zuena, Franco hiltzea nahi zuena eta hori bainoki gora zedut behogotan atxorekin eta bat ami, ami,
mis padres me dijeron que fueron a votar el 31. Me gustaría votar. Así se muere el enano y podremos votar. Pentsaizu ze, gaur aspertutu boto emoten joaten gehienok bia. Ilusio hori zeukan, Gabrielek. Horrek adierazten omen zion, bueno, askatasuna espada ere, zabaltasun pixkat, ez da. Bi toketxo, euskara batua dela eta eztabaida gogorrak eta holan, da, gure semea, jaio zanean, Arestik, proposatu izena ipintzea Aostar. Z eta H daukala eta. Euskara batua eta Z eta H. Eta orduen eztabaidak eduki zituen Gabrielek zerakin, beste, Lino Akesolo, Dimostarra, da, behin, Arratiarra, bai, uste dut baserria, bere jaiotza, Diman, dauela. Da, behin, ean, uste dut, ean gagozela, lekeitiora, ez dakiz zer eguan lekeition, eta han Lino Akesolo. Eta neure artean, Gabriele ez ikusi papera, egingo dau, Lino Akesolo, eta gu albo batera etxite, zuzen beraren gana, Gabriel, Linon gana, berbaiten, gizona, ni pentsau, baserretear moruen, ez ikusi egingo duz, ez da bai da gogorra ukien, da. Gabrielek egindako iztegi bat, kritikatuz, eta ez dakize berba ez dala agertzen ez dakin nuen, da. Gu itxe albo batera eta Lino agurtzera. Gabriel, indar bateko gizona. Eta beste anedotatxo bat, Gabrielek idatzi, zeruko argian, Oteroko Bladi berak inoiz deitzen dau, Blas de Oterori, elkarrizketa. Eta elkarrizketaren bukaeran, fotoa, deigarria, esan deuzte ea dala. Ean eginda dagoela foto. Hori? Horma hori eakoa dala. Begiratuko dut, bai, ezagutu behar dut eakoa. Ez dakit. Blas de Otero, Bilbaotar poeta hundia, Yolanda Pina Cervantes beraren emaztea, eta Andere Bihotz Aresti bion alabatxo pontakoa. Oteroko Bladi eta Yolanda. Historikoak, Gabrielen bizitzan, laburtu eta ez dut esango zergatik, bere etxera joan ziren bizi izaten, orduko gora berak, Gabrielen etxera, Blas de Otero, fotoan, Andere, bihotz, alaba gaztea. Bai, zuk aipatu duzu gai nire usterako importante bat, eta da euskal kulturaren autonomia. Ia noraino, belaunaldi berri horrek, debate horiek eta bar, ari ziren finkatzen azken finean euskal kulturaren autonomia, hau da, eremu propio bat, ari zela garatzen euskal kulturan. Hain justu nik uste Gabriel Arestik hori nahi duela planteatu. Belaunaldi berriekin batera hori nahi du planteatu, bete-betean, baina nahi du planteatu bere osotasunean, da horregatik bakarriko ikuspegi horretatik uler daiteke zenbat kontutan sartzen zen Gabriel Aresti. Hau da, Euskara Batua zer da azken finean? Neurri handi batean Gabriel Aresti zor diogu, Euskara Batua neurri handi batean. Zer da? Euskarari, dimensio kultura literario hori emateko ezinbesteko tresna bat, hori berak oso kontzientea zen, oso kontzientea. Eta borroka hori garatu zuen Mitxelenarekin, Krubikekin, Txigardegirekin, eta Quintanarekin da beste askorekin, eta garaitu egin ziren horretan lortu zuten Euskara Batua, ez da? Hori da osagarri ezinbesteko bat, kultura autonomia hori edo azken finean sistema autonomia hori lortzeko, ez da? Baina Aresti sartzen zen beste mila kontutan. Zergatik zertarako egiten du antzerkia, antzerki taldea bultzatzen ditu, lur argitaletxea, zergatik da zertarako. Berak kasetaritza egiten du,
hainbat artikulu aipatu ditu Josuk, asko daude zoragarriak, oso interesgarriak. Bere azken urtean argitaratu zen 1975 Triunfon, gazteleraz, elkarrizketa bat oso gomendagarria, oso interesgarria, hor argitaratu genuen guk, ona zelako, eta hor daukazue, bere azken liburuan. La poesía es un medio de educación de las masas. Hor hitz egiten du, gai guzti hoiei buruz, ikuspegi estrategiko bat zeukan Arestik, estrategikoa. Berak bazekien, euskarak behar bazuen kultura autonomo bat eta garatu behar bazuen hori Bilbon garatu behar zela beste abeste. Bazekien hori. Eta horregatik ez doa Gorbeiara euskaren salvazioa antolatzera eta gelditzen da Bilbon. Ulertu behar da bere poesia, horrela bakarrik uler daiteke bere poesia. Eta bere poesia baino gehiago, bere alegina, literatura oso bat eta sistema oso bat nahi du sortu Gabriel Arestik. Eta guk ez dugu ulertzen hori, nonbait Bilbon ez dugu ulertzen. Eta hori ulertu behar da. Claro, ze gertatzen da, Bilbo berriak sobera dauka sistema hori, eta beraz sobera dauka Aresti erdigunean kokatuta. Ez du nahi Bilbo berriak ulertu hau. Bilbo berriko agintari berriak ez dute nahi. Anedota bat kontatuko dizuet, ez dut izena emango errespetuz, berak kontatu beharko luke, baina Euskal Herriko idazle oso ezagun bate lehengunean, Euskaltzaindian, pribatuan esan zidan, begira, nik Aresti ezagutu nuen Durangoko azokan. Garrantzia handia ematen zion Durangoko azokari. Eta orduan egin zidan komentario bat, eta esan zidan, aizu begira, hauek agintzen dutenean, da orain Bilbon agintzen dutenei buruz ari zen, hauek agintzen dutenean, susmoa du zuk eta biok atzerrira joan beharko dugula. Hola esan zion. Arestik argi zeukan zer nahi zuen da zertarako borrokatzen zen, da ze traba izango zituen. Eta ara non horretan ere asmatu egin zuen zoritzarrez, bera ilondoren. Kapitulo horrek, lehen kontatu dudan kapituluak Arestiren aritza eta arbola eta poema Bilbo gune zentraletik kendu eta bazterrera eramateak zer esan nahi du. Niretzat esan nahi simboliko oso argia dauka. Arestik ordezkatzen duen nahi hori, asmo hori, proiektu hori, sobera dago Bilbo berri honetan. Hori da arazoa, orduan, neurri handi batean hori da errealitatea, gaur bizi dugun errealitatea. Bueno, hori gertatu zenean, orain ea aipatu du Josuk eta hartuko diot. Nik ez dut ea aipatu orain arte, baina orain aipatuko dut. Nik ez dut ezagutu. Bai, begira, ea. Aresti joan zen, azken 2 urteetan eara bizitzera, medikuak gomendio eman zion, da berak kontatzen du, emaztea eta bia nola joan ziren, herri txiki batera Bilbotik kanpora joateko, hemengo estresa eta oso kaltegarria zela bere osasunerako eta aldegin behar zutela. Eta joan ziren begira, eta Arestik ez dakit nola etorri zitzaion burura ea, herria. Da berak esplikatzen du nahi nuen herri euskaldun bat, txikia, zurrun hemendik, baina lasaia eta ea. Eta orduan joan ziren emaztea eta biak ikusi zutenea eta erabaki zuten aize izango zela beraien bizilekua handik aurrera eta ara joan ziren hartu zuten etxe bat kostata, lortu zuten etxe txiki bat hor pisu bat, aneako goikalean dagoena, handago, orain dipisua, ja ez da beraiena, baina handago, eta ara joan ziren bizitzera, eta zoritzarrez handi gutzitara, urte eta erdi edo, eman zuten ikuste dute ean da Bilbon dagoela, baina hil zen ez da. Eta orduan, Bilbok halako tratu baldarra eman zionean, Bilboko agintariek Arestiri, hori gertatu zenean, gu pentsatu genuen, ez dute Bilbo nahi, ean hartuko dugu Aresti. Eta antolatu genuen aprapos horregaitik eako poesiaren egunak Gabriel Arestiren etxea. Zentzu hori dauka. Gauzak ulertu egin behar dira bestela, jendeak ez daki, transmisio oso importantea da. Horregaitik antolatu zirenean, oraindik ere egiten diren poesia egunak. Gabriel Arestiren etxea deitu genuen, aitaren etxea, Gabriel Arestiren etxea, Bilbotik bota egiten dute, hau da, baztertu egiten dute Bilbon. Bilbon baztertu egiten dute Aresti. Nahiz eta omenaldiak antolatu eta Arestiren eguna egin. Hori da, nik uste hori argi eduki behar dugula. Ez dute nahi Arestik ordezkatzen duen sistema hori zentroan egotea Bilbon. Ez dute nahi sobera dago. Nahi dute Bilbo erdalerria edo gaztela izaten jarraitzea. Nahi dute nortzuk, botere faktikoek, biztan da. Orduan, ean hartu genuen, baina gu konsiente ginen da, ni konsiente naiz. Neurri horrek ez du balio. Esan edo, bale, ondo dago. Baina neurri simboliko txikia da. Sistema bat ez da aldatzen ea bezalako herrietan, alako gauzak eginda ez da aldatzen. Orduan, hor daukagu, nik bakarri transmititzen dut, ez da gogor jarri nahi zela, baizik eta nahi dut, uste dut behar dugula eta komeni segula gauzak sakonean aztertzea eta hori ari da gertatzen. Horregatik, orain ulertzen da, lehen esan dudana, Arestik ez du omenaldirik merezi jakina.
Ez da omenaldia merezi duena. Merezi duena da bere alegin hori berartzea eta kokatzea gure ekinbide kulturalaren zentroan. Berak oso argi dauka, begira hemen hau bakarrik komentatuko dut eta ia jenteak nahi duen hitz egin. Galdetzen dio hemen, galderak egiten dizkiona triunforako da Luis Aramburu Altuna, seguruen ezagutzen duzu Aramburu Altuna. Eta betikoa, bueno, podías hablar de lo de escritores vascos, porque claro, ahí están Blas de Otero, Gabriel Zelaya, entonces que Baroja, Unamuno, esos no son escritores vascos, tal. Betiko, zirikatzeko galdera, ez da? Arestik erantzuten du. Escritor vasco es el escritor que escribe en euskera. Por lo tanto, no creo que el nombre de escritor vasco convenga a un Pío Baroja, por ejemplo. Blas de Otero y Gabriel Zelaya son dos grandes poetas, pero no son poetas vascos, son poetas castellanos. Hor argi dauka, zergaitik dio hori, berak argi daukalako kulturak sistema integral, hau da, polisistema konkretu batzuren inguruan antolatzen direla, eta hor, hizkuntza dela ardatza, eta arestik nahi zuen hori Bilbon ere euskara ardatza hartuta. Da hor, zer esango dizuet, porrot egin zuen. Ez zuen lortu, eta ez dugu lortu, eta orduan horregatik aresti omenaldiak egin arren eta euskararen egun egin arren periferikoa da. Guztiz periferikoa da, nik uste hori dela errealitatea gaur. Hemen artikulu txet ikusi dut, eta solaskide edo, hortan jenteari bere, galdera moden edo, komentario moden. Jon Juaristi jauna hartu zuen Gabrielek bere alabari euskara irakasteko. Testin nondin nora bere artikulu eta azken zate irakurriko dizuet. Nola estimatu izan erren beti izan duen hori arrosa gorriaren koloreak entzeko hori. El verdadero artista, y Gabriel Aresti lo era, se adelanta a su tiempo, pero también desbarró. Con ingenio sin duda, pero desbarró. Su obra es un conjunto, heteróclito de aciertos y desatinos. A nosotros nos toca discernir entre lo fértil y lo deleznable de su legado. Zagaitik aukera hori edo, inoz... Zer, Juaristirena? Berari galdetu, gonbidatu hurrengoan. Neo nintzen beraik eztabaida batean, neo nintzen. Galdetu diot, bai, igeso urte bi, euskaltzen dira neon zinean biok, mano. Inoz horre esplikazio hautatu beharra, arestik ingiruan zeukan euskaldun asko edo ez dakit. Nire usterako Juaristik egin du, Juaristi, gauza asko hitz egin daiteke, nik laguna dut ikasle denboretatik, eta eztabaida oso gogorrak izan ditu beraekin, da bar. Baina Jon Juaristik egin du aukera argi bat, eta esan du ni txertatzen naiz era bat gaztelar edo espainiar kultura sisteman, punto. Eta hori egin du. Eta koherentea da horrekin, punto. Orduan, arazoa ez da Juaristi, arazoa nik esango nuke geu garela. Hori da, ez du argitu nahi non kokatzen garen, non txertatzen garen. Juaristik egin du bere aukera, joan da Madrilera, eta munduan zehar ibili da Cervantes erakundearen ordezkari bezala, eta zera, eta hor dabil, ABC-en eta artikuluak egiten ditu, oso, nik uste, Espainiar kultura sisteman oso txertatua dagoela. Hori bere aukera da. Bueno, nahi luken beste apena ez orain bie, bueno. Bai. Ez dakit beste galderariko dagoen, edo... Hortik. Eta aukera dukitzeko zuzenean galderaren bat egiteko batematek. Nire amaitzeko komentario bat egin nahi nuen. Eta honek Astola Asterrak esan duen, estimiduli irakurri dituten betaldiz. Eta pizkat, zurtzintxe geratu, nes? Akabuko honekin, edo da, hiru eta hamabiko ustailaren 15-koa. Eta Astola Asterrak badatoz beha. Behira, ze firma dagoen ale hontan. Ia, no dut ba. Eusebio Osa, Sakone, Juanito San Martín, Quintanari buruz, Luis Aramburu Altuna, Arantxa Arrueta Bizkaiaren elkarrezketa luze batekin, Xavier Deustua, Xavier Quintana, hain zuzen, eta Eusebio Osak firmatzen dute. Eta eskena Luis Aramburu Altuna. Eta bukatzeko esan duze, honek artikulu bilen bilela, hemen horri bat zuri askorekin ikusi dut. Eta esan du
Carmelo gogor etordala behar, multzu etorna zela. Eta Gabriel Arestiren poema bat topa dut hemen, Iorri alde oso bat okupatzen. Eta poema da Eror jaikika. Telesforok diosku, baldin laguna erortzen bazaik, arrezak lepoan eta segi aurrera. Kuestionea da zein den laguna, ni banintz, ni naiz, inork ez nago hartzen. Hainbeste urtetan nibili naiz eror jaikika, bida ertzean ez marrubi, ez belar gizenik. Bakarrik noizean behin, ondakin triste hau, nerau. Inok hartu banau, izan naiz, melitxu basurtuko, piku melatua. Samar, samaritana. Mintzana dinitano, igabe, zeri helduko. Sakoneko lainoz gora, ene euskarri bakarra. Inork ez diost, aik gora, bakarrik gora aberria. Non nago ni, Gabriel Aresti? Horrelako eusak eta Arboledan, lehenagoko baten handik, eta kriston torrea, burdinazkoa, eta torrean goiti behera idatzita nire aitaren etxea. Eta interneten kriston bideoa. Beraz, egin ditu peskizak, baina ez dakit nork ipini duen hori. Zeinen mobidu duen hori, edo hango udaleko arestizaleren batek, edo ez dakit. Beraz, Arestiri erantzuna, poema hori erantzuna, han kriston zera. Horren derantzu da badeko Gabrielek, Kalea ere, Arboledan, orain ez dut buruz gogoratzen, baina fotoa ere badaukat, Gabriel Aresti etorbidea ero, Arboledan. Bateran bat ibili da. Bai, nik... Olako bat, bizi bazen olako bat esan guzuen ez da. Galdamizko Montellanora baldin basoazte, Antonio Truebari jarritako monumentua ikus ahal ukanen duzue. Guztiz polita da. Eta zenbait euskal gurutze zahar erdi borratuak badago ere, gustatuko zaizue. Baina gauze batek ekarriko dauzkuzue irriak hortzetara. Bertan baitago erdal eskribu bat, gutxi gora bera onela hasten dena. Etxe honetan jaio zen Trueba. Eta monumentua belardi ferde eta gozo eta gizen baten erdian dago. Eskribua jarrerasi zuenarentzat urrezko belarri hau. Asto belarri hau. Behin egon ginen hori bizitatzen, laurok. Gabriel, Nastea eta biok. Bai, nik amaitu aurretik bintzat, bai nahi nuen komentatu, nik uste dute badago gaur egun ere, 2017 honetatik aurrera ere nondik tiretu Gabriel Arestiren kasuan, aurrera egiteko, eta nahi nituen pista batzuk bintzat eman, ez da, niri tokatu zaitu urte askotan da, ala jarraitzen dut, orain ere lantzen Arestiren obra eta hainbat kontu, ez da, korrontearen alde edota kontra, baina lantzen, eta badaude ari batzuk nik uste dut oraindik ere garatu ez direnak, eta oso interesgarriak direna. Nik esango nuke Gabriel Arestiren obra bere aipamen ezagunenak aparte, aitaren etxea eta bar, baina oso ez ezaguna dela, batez ere Bilbo hori lotuta, oso ez ezaguna da, nik uste hor dagoela mehatze handi bat lantzeko, Gabriel Aresti eta Bilbo harreman hori, ni duela urte batzu saiatu nintzen horren inguruan liburu bat proposatzen, baina zoritzarrez zenuen suerte handirik izan, enin duten bidea zabaldu, bueno, agian urrengoan zabaldu izango dut, Gabriel Aresti eta Bilbo nik uste du dela gai oso aberatza lantzeko, apur bat hemen nik esaldu ditudan koordenadetatik bintzat asko dago lantzeko, eta Arestik asko idatzi zuen, da asko hitz egin zuen. Oraindik ari gara bere hitzaldia berreskuratzen, oraintzu berreskuratu dugu baten bat, eta bere hitzaldiak, bere hitzetan emandako hitzaldi osoak da ziren pieza literarioak berak idatzi eta eramaten zituen zehaz mehatz hitzaldi guztiak. Eta Hernaniko esate baterako, lehen aldiz hemen Mikel Martinezek Euskaltzaindian eskaini zuen hola hitzez, hori grabaturik dago eta testu oso hori daukagu, eta hori balia hondiko hitzaldi bada.
balio handikoa euskal kulturarako. Nik uste jente gehienak oraindik ez duela ezagutzen. Eta Bilbori buruz Arestik egin zuen lana, nik uste du jente bilbotar gehienok ez duela ezagutzen ondo. Niri tokatu zait ezagutzea, eta nik uste dut jenteak ez duela ezagutzen, benetan. Baina gero gai hori beraz da, nik uste tiraka egiteko eta asko lantzeko, eta ez Arestiri begira bakarri, Bilbori begira. Nik uste klabe asko ematen dituela Bilbo honi buruz, gaur egun bizi dugun edo pairatzen dugun, nahi duzuen bezala esan, euskaldunok askotan pairatu egiten dugu, Bilbo honi buruz klabe asko ematen digu. Benetan, harrigarria da, Arestik daukan begirada estrategikoa Bilbori buruz, estrategikoa. Eta zenbat argitzen duen orain dugun Bilbo honen inguruan da etorkizuneko Bilboren inguruan. Eta beste pista bat emango du Gernika, begira, 80 urte dira bombardaketa gertatu zela, inor gutxi jakingo du 71an Gabriel Arestik egin zuela saio bat, berezia, manifestua prestatu zuen Gernikaren inguruan, Gabonetan, eta egin zuen saio bat, berak bai behintzat, nik ez dakit hori ikertu beharko litzateke, artistak tartean ziren, artista batzuk, eta nahi zuen erakusketa handi bat egin Gernikan, eta Picassoren Gernikara eraman. Esaten zuen betirako edota gutxienez erakusketa horretarako. Hori ni dakidala ez da askorik landu, hor dago manifestua gu publikatu genuen, hor dago gure 10. liburuan, norbaiten nahi badu ikusi hor dago, euskaraz dago, argitaratua, oso euskara barrokoan, esango nuke idatzia, baina hor berak horren berri ematen du, eta hor dago tiraka egiteko zerbait oso interesgarria. Berak dauka Euskal Errepublika baten ideia dauka, eta Picassoren kuadroa hor kokatzen du, eta artistak hor kokatzen ditu lan egiten elkarrekin, eta kuadroa ardatz hartuta, Gernika berrian, en fin. Eta Gernika berria aipatu dudala beste pista bat emango dizuet, Gabriel Arestik Oskorri taldearekin egin zuen saio bat, klandestinoa izan behar zuela, Nacho de Felipek lehenuren esplikatzen zidan, zergaitik frankismoan geundelako, baina Gernikaren inguruan, eta deitzen zen Oskorri gaitz. Oskorri gaitz. Bueno, esplikatuko du labur-labur. Oskorri gaitz zen kalean zerki moduko bat, baina kalean egin ezin zitekeena garai hartan. Eta orduan dekoratu eta guzti egin zuten, eta edukia eta luzea zen konposizioa guk hartu dugu, aurkitu izan duguna hor dago publikatua, baina inor gutxik egin dio kasurik, eta nik uste hor dagoela beste, nik esango nuke beste ardatz bat lantzeko. Ze asmo zeukan Arestik eta Oskorrirekin batera, Oskorri gaitz horrekin zer egin nahi zuten. Da, errepaso oso interesgarri bat nik uste dut Euskal Herriaren historiaren pasarte batzutatik. Bestea beste, Oinaz da Gamboa, eta bar, eta gerora gerra, eta gerra ondoa, eta bombardaketa, Gernikako bombardaketa, eta azterketa bat, eta salaketa bat, Euskal burgesia sortzen ari den Euskal burgesiaren gainean zuek berriz, fariseoak baino hipokritagoak zarete, zeruaren urdintasunean ikusten duzuelako bakea. Ari naiz buruz esaten, baina hor ikusten duzuen ez dago batetik, jatorri biblikoa daukan salaketa bat, fariseoak baino hipokritagoak, eta sepulkro zurituak eta bar, baina bestetik dago azterketa historiko bat. Beste lehenguneko idazleari esaten zionean hauek agintzen dutenean gu biok atzerrira, halako zerbait ari zen apuntatzen. Esan nahi dut, Aresti lantzeko dago eta ikertzeko dago hartu eta luze. Da hori gonbidapen bada, ireki. Igual, ez dakit, igual azken hitza, igual batematek hitz egin galderaren bat egin nahi badu, aukera hori eduki esarra orain, dinot bestela, hor tartean geratu den edozein gauzari heldu diesa jokezu. Beraz, Josu edo Angel edo... Ez tekin geratu da, nik eskuarten edo papelarten arkitu dut, ez tekin inoz editatu edan edo ez, Nacho de Felipek inzion artikulu bat Gabrieli, eta oso espada bere hasi irakurriko du bintzat. Bai, galderaren bat badago. Bai? Lehenengo hortik ingo du, gero jarrituko dugu. Bai. Egia da, kultur sistema bat herriak egiten duela, ez da? Eta herriaren dinamika oso importantea dela. Nik gogoan dute manifestuen garaiura eta bertsolaritzako saio haiek eta bar. Baina beste alde batetik, horizontean beti zegoen eta nik uste dut egon behar dela nolabaiteko
etorkizun bat irudikatu. Esako, euskarak ere maisu lanak behar ditu, agian Nobel saria eta erakundeak, museo handiak eta txikiak. Eta hori gertatzen denean, hau da, kultur handi, komatxoen artean, antzera aritzen garenean, arima galtzen dugu. Baina beste alde batetik, txiki geratzen baldin bagara, ez dugu lortzen euskarak behar duen oihartzuna eta kultur sistema handia zentxotan. Orduan, sintesia zein liteke edo, hau da, kultur bat gehiago ez bihurtzeko, hau da, konsumitzeko kultura bat, herriaren zera gordetzen duena, baina beste alde batetik, matatzen ez dana. Hau da, bisualitate handiagoa duena. Orduan, apurbete kontrajarri eta ikusten ditute bi adiera horiek, ez da? Ez dakik galdera gehiagorik dauden? Galdera horri nahi bat diozue du? Bai, gai ona da. Sekuruen oso sakona eta horrek luze emango liguke, ez da. Baina nik murriztu egin nahi dut apur bat, bestela gai hori oso irekia da, oso interesgarria da, baina zer behar duen ulertu du gutxi gora bera, kultura batetik bere arima esgaltzeko esan duzu, bere izakera, bere aberastasun propio esgaltzeko, baina bestetik era berean munduan toki bat izateko, ez da, ulertzen dut. Justu hori da, nik uste dut ekuazio hori oso zehatz erantzun daitekela. Begira, kultura batek, adibidez, euskal kulturak zer behar du, gutxi gora bera munduko edozein kulturak dituen osagarriak izan. Da hori gaur egun nahiko zehaztuta dago, polisistema deitzen da, ez da, badago metodologia bat aztertzen duena zer den polisistema. Kultura bakoitzak bere polisistema antolatzen du bere inguruan, bere ardatz kultura hartuta. Da zein da kulturaren ardatza normalean hizkuntza da. Hori Aresti berak esate baterako oso argi zeukan. Jakina, espresio kultural batzuk ez daukate lotura era batekoa hizkuntzarekin, baina hizkuntzak nik uste ardatza eta ezurdura antolatzen du kultura guztietan. Horretaz debatea egin dezakegu, baina Jon Juaristik argi dauka, ez da? Argi dauka, aukera egiten duenean. Orduan, guk ere argi euki beharko genuke. Arestik oso argi zeukan hori, oso argi zeukan. Eta zer behar du inguruan? Bizitzeko edozein kulturak behar duena. Hau da, polisistema bat, hau da, zer da hori? Sortzaileak, hartzaileak, merkatu bat, komunikabideak, kanon bat, unibertsitateak, orduan, aztertzen duzu gure egoera, da ze gertatzen da, gure polisistema dago nolabait esan menpe hartua, dago penetratua. Joan zaitez Bilbon, da saia zaitez kultura sistema euskaldun horren barruan, euskal liburuak aurkitzen, kostatu egingo zaizu, inkluso euskal liburutegi deitzen ditugun horietan. Berdez aipatu du, berdez desagertu zen. Joan beharko zenuke nora, ezaitez joan Korte Inglesera, ez dut izenik emango, baina liburu denda askoren izenak emango nituzke non apenas aurkituko duzun liburu bakanen bator. Joan zaitez euskarazkoak deitzen diren liburu dendatara eta hor ere agian kostatu egingo zaizu. Horria badaukago arazo importante bat. Esan nahi dut, badaude kultura guztietan ezinbesteko beharrezko diren elementuak, joan zaitez komunikabideetara. Hartu, ni komunikazio eremuan ibilinez lanean unibertsitatean urte askotan, da hori askotan egin dugu. Hartu hemen zuk daukazun eskaintza guztia. Telebisten abanikoa, irratien abanikoa, idatzien abanikoa. Ikusi hor zetoki daukan euskarak, eta zetoki daukaten gainean esarritako bestek. Elementala da. Aresti saiatu zen hori egiten, hori beharrezkoa da. Eta gero, arima. Arimari buruz, ez dut bormarik egingo. Nik arimari buruz gutxi dakit. Baina bai dakit kulturaren ezaugarriak, sustraituak direnak, eta hori Arestik ondo zekien. Aresti badoa sustraien bila askotan bide tradizionaletara, poesia, bertsolaritza edo talirika sustraietara doa. Eta hor aurkitzen du arima bat nahi baduzu. Hor aurkitzen du balio handiko zerbait, Arestik hori bazekien, eta guk ikasi egin dezakegu. Behar da polisistema,
eta behar da noski arima bat. Euskarak soberan dauka arima. Gure kulturak soberan dauka arima hori. Problema da galtzen usten badugu, galdu egingo dela. Bilbon zaila da aurkitzea. Lehen esan dugunagatik. Bueno, honek jarrai dezake, baina Bai, denbora... hortik abiatuko nuke. Bukatzera guaz, ez dakit zeo zer aipatu nahi duzuen bukatzeko, ordua... Bai. Galdera bat bakarrik, uste dut entzuten hori da. dagoela. Jose Luis Egireun Totorika, uste dagoela, eta lan bat oraintsu egina, Gabriel Aresti, Gaia eta Itzakia. Galdera berari, ia zer deritxon Gabriel Arestiren produzioa. Deitu beharko duzu ona, ez da, hitz egin desan, jakina, hurrengoan ona. Bueno, nik ez dut ezer. Erantzun luzeagoa dauka. Nik egin dut lan bat, zuk irakurri duzu, eta nik batzuei pasatu diet, baina ez dago besterik. Gaia asuntoa nire ikuspegia izan zen alderdi partzial batzuk aztertzea, eta horrek izan dituen edo Arestiren eragina nola luzatu den edo nola ez. Hori izan da, hor dago, beste barik. Modu polita bukatzeko, ez da, metik alderak publikoari eginez. Eskerrik asko hiruroi, eta eskerrik asko... Gehitu nahi dut, bere idatzia hartu daiteke, papelean bebai, eta korreoz bebai, eta bestea beste Euskaltzaindiko bibliotekan ere ale bat dago. Irakurketa berri bada, eta... Eskerrik asko, hiruroi. Zagutu bai, zagutu.